Burukoak bere hartan segitzen zuen, tente aulkiaren aurrean, baina liburua eta letra bordatuak ez ziren inondik ageri. Ohituko naiz pentsatu dut, gizonezkoek ohitzen dira, ni zergaitik ez. Ama, ezin dut pisa komunean egin, pitilina gogorra dago eta aukitzen badu utzi egingo zaitagian. Keba, panpos, begira, nik jaitziko dizu pitilina mantxo-mantxo. Ohituko naiz. Sabeleko hilebigun hoiek laino bat bezala jartzen zuten pitilinaren aurrean, urrezko laino bat, kresal, usain bat, ohituko naiz. Baina galtzak jartzerakoan nola jarri pitilina, goraka ala beraka. Txemak beti goraka jartzen zuen, orduan pentsatu dut, haragizko muturrura ez zela batere erosoa, gainera odola ez, baina mukia dario, agian astero, jakina. Gizonezkoak gu baino indar gehiago dute. Nahiago dut nire zuloa. Ama, ea nolakoa den zuk eskutatzen duzun pitilin hori. Andereñoak esana, baina zulo bat edukitzea arriskutsua da. Edo zer gauza sar daiteke barrura, defentsari gabeko tunel honetan, ez esfinterrik, ez betasalik. Ama, neretsuk karameloa sartzen ditu bere zuloan. Bere pitilinari gustatzen omen zaizkio, baina nireak ez ditu jaten, ez du ahorik, ez lehiatilarik, ez aterik. Ama, zureari ez zaizkio karameloa gustatzen, baina niri bai, nola defenditu nire gorputza? Sakila berriz nirekin bizi den pizti bat. Burukoaren gainean lotan dagoen txitsarea. Poltsati boligrafo bat hartu dut eta muturrarekin ukitu egin dut. Ezen mugitzen edo agian apur bat, baina oso gutxi. Ama, txitsareek ez didaten askarik ematen, gainera arrantzarako erabiltzen dira.